Kaixo, ni Miren Ezenarro naiz, erizaina. 17 urte dara maila erizain moruan, 14 urte Arrasateko ospitalean eta 6 urte supervisora bezala barne medikuntzako plantan. Nire izena da Juanjo Mujika, ja urte asko dara mazkit lanean osasungintzan. Egin lana ia Gipuzkoako ospital guztietan eta orain nagoia primarian, hementxen Arrasateko ambulatorioan. Nik Izkitza Lustiza naiz, Oñatiko osasun zentruan lan egiten dut, erizainen koordinatzaile moduan. Osasunean erizain bezala 22 urte daramazkit lanean. Leku askotan egon naiz, Madriden larrialdietan, Donostin ospitalean, eta duela 12 urte lehen arretara etorri nintzen, Oñatiko osasun zentrura. Soy Federico Melgoza Latorre, soy médico de urgencias de este hospital desde hace 3 años, soy el jefe de servicio de urgencias de esta OSI. Llevo trabajando aquí en el Hospital Alto Deva como médico de urgencias en el mismo servicio desde hace 10 años, o va a hacer 10 años ahora, y dedicado a la medicina desde hace 14-15 años. Ni naz Naiara Giriano, naz erizaina, Arrasateko ospitalean, barne medikuntzan, nala 6 urteetatik gutxi gara bera. Iñaki Peña Bandres naiz, medikua eta barne medikuntzako zerbitzuan lan egiten dut, mediko adjuntu moduan. 2001-etik hemen ospitalean, naiz eta tartean egon naizen 4 urte kanpoan, beste toki batzuetan. Egin izan dut etxeko hospitalizazioa bai, 4 urte horietan, eta barne medikuntzaz gain arduratzen nahi zainketa paliatiboetaz. Koronavirusa iritsi da Debagoienera. Osasun larrialdiko egoera deklaratu du Jaurlaritzak gaur goizean. COVID-19 kasuak jasotzeko egokitzen ari dira egun hauetan. Brigadako langileak herrietako kalez gain erabilera publikoko elementuak garbitzen dihardute. Ogia erosteko atzo bezala ilara handiak. Maskarien erabilera orokortu egingo dela azaldu du Urkulluk. Bergarako Mizpirualde egoitzatik abiatu zuten ibilbidea sirena hotsekin. Eskerrak emateko jendea nahi, ospitaleko langilei. Egia esan hone guztiak indartu egiten du bat. Profesionalekin eta medikukin eta enfermerakin eta familiakin laguntzaz, atera da. 9 positibo zenbatu dituzte. Beste 2 positibo erregistratu dituzte azken orduetan Debagoienean. Ez dago koronavirusagatik ingresatutako positiborik. Gogorrena, krisinetan gogorrena, lana ez jakintasuna. Ez jakintasuna nik uste dut. Lo más duro ha sido trabajar con la incertidumbre. Txarrena, esan, egunetik egunea esan, gaur 2 dira, o bihar beste 3. Kontrolpean ez edukitzea gauzak. Ez jakin bihar zegertatuko dan. Ordu pila bat izan dira, ordu pila bat lan egin ditugu. Pentsa, lehen arretan kontentzioa ikaragarria izan dela. Lehen arreta egongo ez balitz, jende asko urgentzitara etorriko litzatekeela. No saber cómo van a ir las cosas mañana, cuántos pacientes van a venir, qué es lo que te van a pedir, conlleva mucha dificultad a la hora de organizar. No sabes cómo preparar espacios, no sabes cómo comunicar las cosas o cómo van a ir las cosas. Ya no solo a los pacientes o a los familiares, digo, esto ha sido información muy cambiante todos los días. Ikusti azkenean norbait oso ondo dauela eta momentu batetik bestera txarto jarten dela, eta nik uste dut horrek izan dela momentuik gogorrena guretako. Aukitzugu nahiko paziente establiak, sintomatologiarekin, baina nahiko establiak. Gertatu izan jaku, batian paziente hori ondo da ona, aukidula aldaketa importantia sintomen arabera, gaizki jarri dela, eta pixkat hori ez, nola
nora bidali, noiz, hartuko diguten edo ez uzietan, eta hor pixka dauki dugu beldurra, ez? Uzira eramateko pazientiak, hori eukitzen dugu ospitaleko markaletan handikapa handiena. Bestelan, guk beti izan dugu, gehienak etortzen gara ospitale handizetatik eta hiriburuetatik edo. Eta argi eta garbi ospitaleko markalak nire esperientzian, eta nik uste ja 19 urte pasatu direla, abantaila askoz gehiago dago ez bestela baino. Eta krisialdi honetan ikusi dugu. A mí se me hace duro, y esto me pasa más estos días, se me hace duro decirle a pacientes que están malos, a pacientes que están graves, a pacientes que son frágiles, que tienen que ingresar. Borrokatu behar izatea telefonoz paziente baten alde. Hori ez da atsegina batzutan. Eta hori bizi izan dugu gehienok beste aldetik, zer dan ez esatea beste lankide bateri, ospitali txikego baten lan egiten dagoena, eta zer erraza dan ez esatea telefonoz. Osasteko lehenengoak altan joan zirienak. Lehenengo paziente COVID-19 joan zanean altan, tontakeri bada, bezkenen paziente bada, eta esan gaizkiago, baina, bueno, bai izan zen apur bat emotiboa, bai. Bai, izan zen politxa, ze batzuk goratzen oso gogoan deukot, zeintzuk izan ziren, eta lehenengoa bizirik atera zena eta ondo, 2 aste egon zen ingresauta. ¿Cómo ha trabajado la gente? Creo que en general los equipos han trabajado muy bien, desde el primero hasta el último, desde la administrativa que recoge al paciente en urgencias, el celador, las auxiliares por supuesto, las enfermeras sin las cuales no podríamos vivir y los médicos, es decir, han trabajado todos en equipo. Etxeko arreta handitu egin da eta etxe askotara sartzen gara eta jendeak asko eskertzen dizu zure lana. Eta gero satisfazioa ikustea zuk ere lana ondo egiten ari zarela eta gauzak aurrera doazela. La gente ha dado un paso adelante. Nadie ha dado un paso atrás y eso es muy confortante. Antikorpoak badaudela, aurrerakadi joaztela eta hori dira satisfazioak horrenak. Ikusten dezunean jendeari bere zerritarzoak hitz egiten, Skype bidez eta horrela, hori ikusten duzu bere aletasunakin eta horrela, eta joan direna kanpora etortzen direnean, eta nola etortzen direnean gustora bere etxea berriro. Ikusten duzunean pazientiak zelan eskertzen dutuen zure lana, ikustia bebai parte txarra badaukola gaixotasunak, baina bebai ona, danak ez dauela bukatzen entzuten zan bezala, ez hilda, ez uzixan, ez... Bai, eta gero beraien jarrera, beti eskerrak emoten, azkenean momentu oso gogorrak auki dituzte, baina eta guzti, ulertu dute bebe gure egoera zail izan dan, eta eskortu digute esfortzu hori, eta ondo egon dira, bai. Jendeak ja ez gaitula hainbesteko beldurrik. Beldurra esaten dut, zatik jendeak osasun zentrura etortzeko beldurra handia auki du. Entzuten dugunean ez, bakarrik hil egin dela jendia eta hori errealitate da. Zorionez gure ospitalean eduki dugu beste esperientzi humanago bat, eta hori beti satisfaktorioa da, bizitza normalean, eta krisialdi honetan are gehiago. Planta osoa antolatzea? Pues en esta crisis me ha tocado hacer de todo. Gurea izan da barne medikuntzako plantan lan egitea hain zuzen be COVID positiboak ziren pazientekin. Jakitea zelan lan egin pertsona bakoitzak, jende guztiari jakinaraztea lan egiteko era desberdina, prebentzio mailak eta kontutan aukita. Ja, hasi nintzen lanean egoitza batean, hemen arrasteko egoitzan, iturbide egoitzan, porque egoera larria zen, eta orduan osakidetzak gintzun plagintza bat aurra reforzatzeko, eta handikan atea beharrian gaixoak aukera hartu zuen erizainak eta meikuak area jutea eta antxen barruan egitea lana ospitalean bezala.
erizain bezala COVID-19ko pazienteekin. Jendeen kudeaketa, pentsa, osasun zentrura jendea etortzen zela, jendeak ja hitzordua zeukan, hitzordu guzti horiek kendu, agenda berriak sortu. Y aparte de eso me han tocado otros muchos trabajos, como organizar la asistencia dentro del servicio, organizar los circuitos, reunirme con otros compañeros de otras especialidades, coordinar las actuaciones comunes, etc. COVID-eko kontsulta berri egin. Eta lan desente egin dugu telefonoz. Bueno, oso garrantzitsua materialen eskaera, materiala egotea hori bai izan da. Eta gero, nire lankideak bezala, lan asko, telefono dei asko jaso, eta etxe bizitza askotara joan. Gero aldaketak egoten ziren, zenbat eta paziente positibo gehiago eduki, bilakatu zen planta osoa infekzioso moduan. Orduan, denbora guztian zen, protokoloak berriak egitea. Eta saiatzen situazio honen barruan, geroz eta lasaitasun gehien transmititzen. Orokorrian, esperientzia ez da itogarria izan. Gainera jakin da kanpuan zer zegoen eta hemetik 35 kilometrotara zer egon dan. Bastante ondo, hasieran bai izan zen kaos momentua dana poliki-poliki berrestrukturatzen hasi behar izan ginelako. Hemos acabado organizándonos bien, pero ha sido una organización difícil. Hasiera batean oso zaila izan da. Porque ha habido mucha incertidumbre en los primeros días, no sabemos qué va a pasar, ha habido cambios de protocolos, mucha información diferente. Egoera hau oso berrixa zan danontzako, orduan gure lan modua guztiz aldatu behar izan zen. Ni uste ondo egon garala, hasieran bai izan zen apur bat forma emon arte pixkat intentsua, baina gero ja ritmo hartu genuanean eta ikasi genuanean zelan lanei, ondo, lasai egon gara orokorrean. Egon da jende batzuko lan igual bildur gehiagokin egon diela eta hola, baina orokorrean jarrera oso ona egon da. Ezin izan gara paziente askoren aurrean izan, ez? Eta telefonoz bestalde ez dakizu zehazki ze gertatzen zaion, ezin dezu aurpegira begiratu, ezin dezu esplorazio bat egin. Eta aurrenengo egunean aukeratu gendun, egin bertzala lana denak infektatu zaden bezala, ezta? Eta orduan denak epikin eta modu guztian, prozesio guztiakin. Eta horrela ziginen ja aurrenengo egunetikan horrela. Jarri nintzen harremanetan olat, residentziko zuzenderekin, antxen bertan, eta aukeratu gendun eskatu bertzirela epi guztiak eta lortu ibertzirela. Orduan, esperientzia orokorra izan da, ahal izan dugula. Gora beraekin, baina ez delogo beste batzukin konparatzen baldin badugu gure burua edo neuria behintzat, uste dut ez dekogula kexatzeko motibo hondirik. Pues la mayor dificultad que hemos tenido, creo, por lo menos en el servicio de urgencias, ha sido intentar adaptar los circuitos, adaptar la asistencia, separar pacientes. Nik uste dut hori, zela egoera berri bat danontzako eta egunetik egunera protokolo desberdin asko zauzen danak ikasi biezien eta moldatu biginen gauza batei ez ginula inok ezagutzen. Pasatu eginean 0-tik 100, lehenengo kasutikan aste betera planta osoa geneukan bete eta orduan ritmo hori hartzi izan zen zaiena. Pazientearekin kontaktua ez eukitzea, hori izan da zailtasun gehiena. Aste bat, euki gendula, nolabait Gasteizko uzin atiak itxita eta Donostiko atiak be zalantzan. Aurrenengo egunetan txarrena esan zen, egunetik egunea jendea hil egite zela, ezta? Bere ja
oso larria zauden ja, bere egoerakin bazalian, baina infekzioakin eta gorrena hori esan da, ezta? Hori bizitzea, aukeratzea nola egin behar gendun kontaktua bere zenitatearekin, eta orduan zenitatekoa bate bat utzi, etortzea, bere familiarekin egotea pixkat, hil baino lehen, eta baita ere hil zirenean, ikustea, ez da, bestela, porque ikusten gendun, beste luketan, esaten dana, el duelo hori esaten dana, oso zaila esate zala egitea, ez da? Eta horiek esan dira larrienak, ez da? Hasieratekan, lehenengo COVID-19 okerrenetekan, epi kompletoa ipintzia, denbora guztian, danerako. Eta gero, asistentzia momentu hortan epiarekin, baina gero leku garbietara pasatzeko orduan, uniformeak aldatzea, ondo garbitzea. Eta importantiena, eskuak garbitu eta garbitu. Esku garbiketa, baina lehen ere babes neurri hori geneuzkan, maskarilla, eta gero COVID-eko konsultan, osasun zentruetan ere COVID-eko konsulta bat egon da, susmoa geneukanean, segun ze sintomak zeuden, pazienteak konsultara sartzen ziren, edo proba pila bat egitera, PCR-ak edo analisi batzuk egitea, eta orduan hor bai epiak jantzi ditugu. Ha habido diferentes momentos. Estuvo el momento inicial, con los primeros datos iniciales, con lo primero que sabíamos, en la que se organizó un circuito de aislamiento propio. No esperábamos, o creo que nadie esperaba, la avalancha que hemos tenido. Hubo que ir adaptando todo. Lagileen artean, infekzioak egon dire, eta orduan, esan zen, hori edari ere PCR-ak egitea, atera horiek, beste jende berrila sartu, instrukzioak eman, esplikau nola egin bertzan lana, eta hori dana aurrera eramatea, ez da, jendeakin. Se habilitó un espacio, una entrada exclusiva para pacientes sospechosos, desde que entraban con la ambulancia o incluso entrando ambulantes, y otra entrada diferente, completamente diferente, para los pacientes que no eran sospechosos o que en teoría no eran sospechosos, para evitar que los pacientes en cualquier momento se cruzasen. Hau hasi zanetik, lehenengo kasua azaldu zanetik, euro aukido baldintza dana. Bata, gero buzoak, gero amantalak, mankitoekin eta beste bata mota batzuk, baina beti aukidugu nahikoa. Al principio sí que es cierto que el material llegaba con mucha más dificultad, era mucho más escaso, con lo cual, siempre sin la sensación de que faltase, pero siempre con la idea de, vamos a tratarlo con cuidado, a ser estrictos en el uso, siguiendo las recomendaciones, y al final yo creo que la sensación ha sido de que no nos ha faltado. Beste hospital batzutan entzundan bezala, hemen ez du somatu falta. Bai egon gara zaintzen betiko bezala, ondo erabiltzen saiatu gara eta horrekin ez du bauki biharra. Lehenengo egunetan ez, uste dut ez, eta hor bai lankide asko kutsatu ziren osasun zentruan ere ez, baina nik uste dut ez genekiela zer zetorren, nola zetorren, gero ez dugu inongo arazorik izan. Materiala eduki dugu, egunero materiala eduki dugu, baina baita egonda kezka handi bat egonda, informazio asko iristen zen, gure material hori egokia zen edo ez, kutsagintezken edo ez, orduan hori lankideen artean kezka eta urduritasuna ekarri du. Baina material falta ez dugu eduki. Zalantza batzuk egon dira beti be, eta momentu konkretu batzuk, baina ez dugu falta eduki. Arpegi horiek ez, marka horrek, izerdi hori, neke aurpegi hori. Ver cómo ha respondido a la gente. Zelan moldatu garen danok batinda. Con la capacidad de adaptación que ha tenido. Y el otro es la incertidumbre. Lo que es trabajar sin saber qué va a pasar mañana. Eso es otro recuerdo que se me va a quedar. Uno bueno y otro pues no tan bueno, pero del que también se aprende.
ikuste genuen gauza bat, eta eskertzekoa da, zenitartekoa, zuk ikusi, hilda eta eskelan bertan eskerrak ematea Zubiberriko langileari, ez da? Familieak, ez da? Gure lanagatikan eta orduan, hori ematizu, pixka moitzezu, ez da? Eta horiek ezatiria, larrenak, horiek, larrienak. Ez dagoela gure esku dana, kanpotik virus bat etorri daiteke, eta beti pentsatu dugu dana kontrolpean geneukala, eta orain ja ikusten duzu gauzak ez daudela kontrolpean, eta nik uste dut hori geratuko zaitela. Hori izan da, apur bat, bai, kaineru bat. Gero, pazientiekin, apur bat gogorra beraien bakardade sentimentua batzuetan. Beste batzuk egon dira ondo, baina beste paziente desente egon dira apur bat, bai, hori, luzen jakue. They don't faze me, even if I look and act really crazy. On my way down, she betrayed me. Now my vision is no longer hazy. I'm very lucky to have my... Bai, dudi gabe. Ez dakit. Nahi bai, ez dakit. Bai, ziur. Espero daigun baietz. Estoy convencido de que saldremos reforzados de esta crisis. Nahi bai, baina gero realidadian pasetan dana oso desberdina da. Oin ikusi da, itxi duzkoen momentuan kalera urteten ze pasaudan. Danok oso konstiente ginela emuten zauen, eta gero ez da holan izan. Igual denboraldi batean, bai, ez dakit gero iraunko da ben horrek, espero da baietze, baina ez dakit seguro. Indartuta eta jende gazteak, erizainak eta mikoak gazteak hau bizu dutenak, ikusi dut gauza oso larria eta orduan hemendik aurrera beste modu batzen pesa behar dugu hau. Eta nola egin behar duen. Eta ni gehienez egin den lan ospitaletan, baina kulturatu naiz zer garrantzitsu den egitea lana hemen, primarian, médico de familia bezala. Ha servido para muchas cosas. Ha servido para ver, por un lado, las fortalezas del sistema, las fortalezas del equipo, lo que hacemos bien y mantenerlo, y por otro lado ha servido para ver los fallos. Hasiera batean fisikoki eta psikologikoki eraginak ekarriko ditu honek gure gorputzean, baina nik uste dut gero indarrekin eta askoz preparatutagoaz. Nik uste dut jende asko hausnarketak egin ditula, kaleko jendia, eta hori beti ondo dago. Orain pentsatu behar dugu, agintean dauzanek antzeko hausnarketak egin dituztela, eta espero daigun gero praktikan zeo zertan igartzea. Kontu noki behar degula, gauza asko daudela kanpoan, eta momentu batean, horiek etortzen direla, gujaekin gabe zer, eta presto egon behar gerala. Vendrán otras. Esto nos ayudará porque esta vez ha sido el coronavirus. Dentro de 2 años no sabremos si vendrá otra enfermedad infecciosa u otra cosa, pero sin duda alguna esto es una experiencia y nos habrá hecho prepararnos. Gaur esan da virus bat, bihar ez dakigu zer esan leikeen, ez da? Baina virus bat etorri da eta dena pikutara. Edo zer gauza etorri daitekela, eta prestatuta egon behar garela. Hospital aldetik behintzat ja ikasi dugu, badakigu zelan afrontau bioen situazio hau. Komunikazioa eta lantaldia oso garrantzitsua dela, eta gero bai, kutsatze honek eta ekiditzeko garbitxasuna zelako importantea da. Deukogun erresilientzia kapazitatea, pentsatzen dugu, igual ez deukogula, ez? Eta orain, umeekin hasita eta adinekoekin amaituta, argita garbi aldugu. Aldugu argita garbi, egon 40 piko egun etxian eta ondino, eta bizitzan normal barik bizi alizatia, aldugula, eta are gehiago adinekoek. Badakigu beste esperientzi latzagoak ikusi dituztela, euren bizitzetan, hau baino, eta holako honetan portatu direla orokorrian, xapo.
aldan normalizatuenean. Piskat prudentzia handia bakin, ez? Badakigu zentzu dian COVID-19aren sintomak, orduan gaude piskatola alerta. Usar la palabra normalidad en urgencias es difícil porque somos un servicio que no es normal, para empezar. Es puertas abiertas, entra todo paciente que considera que su enfermedad es urgente y puede pedir una asistencia. Nuestro hospital es un hospital limpio de COVID, lo cual implica que no ingresamos pacientes que sean coronavirus positivo. Esto hace que cualquier paciente que venga o sea trasladado a urgencias, independientemente del motivo por el que sea, si tiene que ingresar, tenemos que confirmar que no porta la enfermedad, por lo menos activa en ese momento, en la medida del conocimiento que tenemos actual. Y eso conlleva unas pruebas, eso conlleva un tiempo de espera. Entonces eso hace que trabajar con normalidad, pues aún no. Ez guztiz, biztan da, Buskalean bezala, baina bagoiaz. Nahi hortan gaude, baina oraindik konsultak telefonoz egiten ditugu. Eta, pentsatzen dut hemendik aurrera ja hasiko garela kontrolak egiten, kronikoen kontrolak, zati, hor kroniko batzuk egon dira 2 hilabete daude, ez? Eta kronikoak ez dira, urtean pare bat aldiz etortzen dira, beste batzuak gehiago, baina, kontrol horiek ez ditugu egin, eta kontrol horiek egiten hasiko gara. Eta baina ni pentsatzen dugu, lortuko dugula hila hontan ja jartzea iturbide garbia dagoela eta ez dagoela COVID-a. Eta zelan guazi garen ospitale garbi moduan eta lehenago, gabiz konsultekin, kirofanoekin, endoskopiekin, beste arlo horiek egon direnak geldirik, berreskuratzen gabiz. Ez dakit normaltasuna inoiz bueltatuko dan. Hasiera batean aldatuko dena da, nik uste dut kontrolak, COVID-en kontrol asko lehen arretan egingo direla. Pozgarria da, berreskuratzea nolabait, eta aurrez aurrekoa, ez telefonoz bakarrik. Konparatuta gaurko argazkia, aurren egunakin, argazkia da beste gauza bat, ez da? Ja gehiena zendatu dira, eta aurrera kaia, ez da? Ikusten noiz iriku ditugun ateak, beha gogoa daukeia kalera etortzea, bere diotik ikusten dute kalean jendea dagoela, eta beak ez dut dago noiz jungo gerala kalea, ez da? Martxoko egoera horretara ez garela bueltatuko pentsatzen dut. Hori espero dugu bentzat, ez dut uste. Hori ez dakigu zer gertaturik, porque, claro, ni larun batean kalera hartzen nire emazteakin bueltatxo bat ematean, eta bueltatu genitxan etxea, porque bildurra ematezun. Ni Donostian bizinez eta bildurra ematezun kalean ibiltzea. Beldurra ez, hori ez da hitza, errespetua bai. Beldurra ez, gainera, dakagu ja da nahin da, protokolo guztiekin da daude, ikasi dugu zelan lanein, badakigu zelan zerbitzua antolatu. Rebrote bat egon leikela bai, hori bai, orain oso ondo gauz, eta bueltatu gaitezke paziente positiboak eukitzera, hori igual bai, baina dakizkigu gauza askoz gehiago. Jutezea supermerkatu batera eta ikusten dezu nola biltzen dana jendea, eta klaro, hor etorrileke, hain beste ez da zango, martzuko bezala ez, porque prestatuta ja gaude. Guztiz prestatuta, dana dakagu oso barneratuta. Pentsatzen duenik jendeak asko ikasi dula, eta horregetik onda baita ere jendea nahiko isilikan bere etxetan, sartuta, ezer esan gabe, eta onartuta alarma hau, ez da? Nik uste bai, eta horre gauzak ez dira, azten orduan, da ateratzea berri dobe materia guztia, ateratzea protokolo guztia martxan jartzea, eta aurrera. Nekez bueltatuko garela olako batera. Izan gertatu behar da ez dakiz zer. Eta espero da egunez gertatzea, eta nik benetan, eta ez da baikorra izatea, benetan bizi baldin mazala angustia horregaz, akabo. Orduan azkenean da non esku dau ino bez bueltatzea egoera horretara. Pazientzia beti ondo. Bai ambulatorioan eta baita residentzian.
saiatzen ginean mimatzen, baina, bueno, ez ginean egoten denbora osoan beraien gainean, ez? Pentsatu, sartzen ginean bakoitzean epiarek esartu behar ginela, orduan. Faltan botatzen duzu, oean dagoen amonatxo horrei musu bat ematea, edo hori pila bat. Faltan bota dugu. Gu epixekin sartzen ginela, oso babestuta sartzen ginela. Pues harreman oso arraro izan da. Ni benetan hori bai dala pixka bat alde igual negatiboena, hola sartzia jantzi horiekin eta... Baina saiatu gara mimatzen, gero dauzkagu pare bat mobil ere bai, bideoiamadak egiteko, orduan basasokaten mobia egokia jartzen genien beraie senideekin harremanetan bideo bidez. Eurai eskua eman bierba jakien, eskua ematen jakien, berba egiten egon bierba zinen denpora pila bat, horregoten zinen. Ni ohituta nago gainera eseritzen hogean eta eukitzen eta aldo danean bezarkatzen, eta hori izan da igual tristena. Pazienteak beldur asko izan dute, eta esan dut telefonoz atentzio asko eman degula, baina baita parkinean ere, osasun zentruko parkinean ere, atentzio asko eman dugu. Adibidez, sintrona egiten etorren jendea, berak kotxe barruan zegoen, eta gu, eraien beldurragatik, zuten osasun zentrura sartu nahi, orduan gu irtetzen ginean, behatza leihateilatik ateratzen zuten, eta zizara ematen genien, eta horrela jende asko atenditu dugu. Gehienak konfidantza gurekin, gehienak eskerrak emanez, eta animoak ematet. Horiek esan dira gehienak. Denetarik egon da, baina zorionez hemen bastante harreman presentzial asko egin dugu, egin ahal izan dugu. Inkluso heriotzakin esan dugun moduan, dala niretzako importantena. Gauzak ondo joaten baldin badira, pues bueno, izan likeo latza, baina, bueno, bintzat albiste honak dira telefonoz. Heriotza dagoenean, bueno, nik uste dut nahiko ondo moldatu garela. Askotan oso triste, negar gure askokin, lankideak ere momentuetan gaizki ikusi ditut lanean. Pasatzen direnean gauzak, lehen esan dizun bezala, gorputza muitu egitea. Olako gauzan larriakin eta ikusten dezute baita ere, pixkat emozioa ere oraindik ikuste ala ez da, gauza batzuekin. Eta baina ondo, indarrakin. Hasieran, pues bueno, claro, kezka asko, eta gaina niri tokau jat, pues igual lehengo da bigarren pazientea plantakoa, eta egon nintzen meragaz, 5 egun, babes barik, eta orduan bai, eta familiagatik. Hasieran pixkat hola nekatuta, ukituta, ez dakit. Yo me he ido a casa tranquilo, porque creo que me he protegido cuando me tenía que proteger, creo que he sido muy estricto siguiendo las medidas de protección, las medidas de limpieza. Negatuta, oso. Sí que es cierto que llegas cansado y en casa pues lo intentas llevar como lo puedes llevar, al final intentas apagar el transistor cuando llegas porque también hay que estar con la familia y al día siguiente pues reenchufar cuando vuelves a trabajar, que es lo que hay que hacer. Etxean bakarri bizi naiz eta nire tristura hori eraman dut, baina gero lanera iristen nintzanean lankideak ikusten dituen eta entzuten nuen, zaila egiten da presio horrekin etxera joan, eta hori, ez zure momentuak ez eukitzea, umeak etxean daude. Bi umekin ezinezkoa da, mantentzia distantzia, ezinezkoa da musuak, besarkadak ematea eta lasaitu ginean danok, eta gutxi gora bera normal. Oso luzea izan da eta ezinezkoa zen neurri horrek mantentzia. Tengo otros compañeros que lo han llevado peor, que han estado mucho más nerviosos, de todos los niveles, más preocupados pues, por el tema de contagiar a la familia, le contagiaré, no le contagiaré, aunque me limpie, aunque no me limpie. Ha habido gente que se ha planteado no ir a casa. Daukat emaztea eta nire emaztea etxean eta ondo. Pues dices, pues no sé cómo estará yendo el tema. No han sido los momentos más fáciles. Gu konstiente gara bebai nun itzen dauen lan, badakigu ez bakarrik koronavirusa, beste 10.000 gaixotasunekin batera itzen du lan,
Eta azkenean beti da bilur hori zuk etxera eruen gozun gaixotasuna. Beti neurri jakin eta ez eramateko, eta orain arte lortu dugu ez eramate infekzioa etxea. Nimikoki apur bat igual saiaua izan da, hemendik urteten dozunean gurosun bakarra da deskonektau, beste edo zerregan pentsau, baina ezinezkoa izan da, telebista jartzen zinuen eta bakarri izan koronavirusa. Bueno, joan da hobetzen eta ez da soluzia izan. Ez da egon angustia hori, ez da izan soluzia. Ondo. Bai, eta bueno, behar nuen, ez? Pues agradecido, igual que yo, creo que todos mis compañeros. Lehenengo egunetako txaluak korapilo batekin. Nik adibidez, nire zazpiretan nire lagunekin, kuadriako egin zoom horietako bat egiten, eta bueno, oso pendiente egon dira nire egoeraz, asko galdetu diate, eta bueno, eta gero kalean eta egon diren txaloak, eta bueno, ondo hartu ditut. Ondo, egunero ordu bat aterritan residentzien aurrean batek txistua jotzen du, zoragarri. Todo es una sensación de gratitud porque se reconozca el trabajo y el esfuerzo que se está haciendo. Hasieran igual eskertzen die, baina gero argi daukot ni nire lana egiten abiela. Yo creo que nadie tiene la sensación de ser un héroe ni de ser nada en especial, como dicen por ahí, ¿no? Es nuestro trabajo, estamos para eso nos pagan, para eso hemos estudiado y eso es lo que hacemos. Guardian egon garenean eta entzuten zirenean txaloak eta aldamenean inguruan dagozan etxe bizitzetatik, eta gainera zu igual beste gauza bat egiten, eta errepente begiratzea, klar, sortzeak dira. Tarteka oso unkigarri izan da, oso positiboa. Eta ikusten zen duen jendea, hori oso politxe izan da. Bai, elkartasun hori, gurekin gainera, ez gauzala ohituta oso politxe izan da. Hori da, parabezela al fiskal horratzean, eta haber zen esan dan, eta haber nundikan. Investigazioan barkeri hori ezilik. Hori ez da, osea, jugándonos esaten dena azalan jokuan, zure azalan jokuan, eta gero etxea jun eta gauza horiek, bueno. Nadie quiere llevarse la infección a casa, nadie quiere llevar el virus a ningún lado, nadie quiere contagiar a nadie, menos los sanitarios. Norbaitei esatia ez bueltatzea bere etxera. Y luego, sobre todo, cuando tú llegas a tu casa intentas ir lo más limpio posible, porque no quieres contagiar ni a un vecino ni a tu familia. Nik ez dut ikusi behintzat hemen, eta ez diot inorre deitu nire langileko zeari, holako gauza gertatuariken hemen, behintzat, arrasaten o inguruan eta osionetan, ez da, beste lekuetan ikusi ditugu, telebistan eta, bueno, amorra bat dizulako gauza bat ikustea, ez da. Alderantziz, guk igual nik igual indotena da hori, hasiera batian ez goazien alako neurriak hain zehaztutak, elkatzen itzanean batekin asensorian, ni nintzen zaten etzala, igual hobeto itxoiz, lanetekan ator, eta hobeto esartu, eta mundu guztiak onartzen zeba eta eskertzen zeba, baina bestela, oso ondo. Nire kasuan ez dut horrelakorik euki, baina bai, somatu dut, erizaina izan da, neurriak 2 metro 5 zirela. Baloia nire txera, nire terrazarero izan, eta guanteak, maskarilla, dana, baina nik horrela ez ditut ikusten kalera irtetzen. Baina ez dut gaizki hartu, ez zidadela ikusi nahi, baina bai, igual, neurriak metro gehiago izan dira. Eta ondo, niregatik ondo, eta eraientzat ere. Indirektoki bai komentaritxo batzuk, nire Andreari eta ez dukuzu bildurrik, eta Iñaki hemen bizi da, eta nun biziko naz, ez? Seguramente pertsona horrek idazten dauena hori doia fruterixara, edo zer gauzari ostera eta edo zer gauza ikutu da. Orduan, baliteke berak aukitzea arrisku gehiago norbait kutsatzeko nik baino. Dala bildurretik dator. Bildurretik dator nik esango nuke gauza bizak.
errekonozimendua eta txaloak dira nolabait arintzeko zure angustia eta nolabait identifikatzeko hauek salbatuko gaituzte, ez? Jendeak behar du hori. Eta bestalde batetik bildurra gordinean gauza horiek eta beste gauza batzuk igual okerragoak. Agresio fisikoak eta bar, ez? Osea, bildurra da, eta bildurrak ez du agindu behar mundu honetan. Erraza da esaten, baina hor dago gatua. But faith alone won't sustain us anymore. Faith alone won't sustain us anymore. Hasta el momento posiblemente sí, pero por lo que he dicho en varias ocasiones, pues porque ha supuesto una incertidumbre muy grande, ha supuesto un trabajo ingente a la hora de reuniones, de esfuerzo de coordinación, de aceptar las cosas que te dicen buenas y aceptar las cosas que te dicen malas, porque evidentemente no siempre hemos acertado con todo lo que hemos hecho. Ez, neketsuena igual bai, ez, intensuena, baina esperientziari gogorrena ez, gauza gogorrauak ikusi ditugu beste momentu batzutan. Ziur aski momentu latzagoak eduki ditut krisi honetatik kanpo. Urgentzietako prozesu asko, istripuak edo atentaturen bat ere bai, gauza... Atentatuakin eta hoiedanakin eta bombak eta sari bat horrela baukin unik adibidez Loiolan kotxe bomba bat eta oraindik buruan dauzkat izenak eta denak abiaienak eta gorrak esaten dira olako gaixo bat ikusi, ezta? Kotxe bomba bat jarri eta lortu eletzarako langileak eta horrela Donostian eta iruilak eta asko zaurituak estazioan bertan esan zen, eta horiek oso larria dira baita ere, horiek ez dira astutzet. Une gogorragoak eduki ditut, eta gainera oso presente ditut nire egunerokoan, gainera ikasteko, oso presente ditut. Ez nire kasuan ez, krisi gogorrak izan, krisi bai, momentu gogorrak izan ditut, zati nire inguruan ez da egon ez da inoril, nire ondoan kutsatu direnak, lankideak kutsatu direnak edo ondokoak dana ondo irten zaie, eta ez etola larria bai izan da, baina nuki ditu larriagoak, adibidez, Madriden samurren lan egiten nuenean, hildako pila bat ikusten dituen, akzidente gogorrak, kotxeko akzidenteak eta bai. I'm just looking for where to pass through these walls, and I'm just looking for a place that I can call my home. Is anybody out there? Ez, hemen azkenean ez dugu okio faltarik, ez? Paziente desiente auki ditugu, baina ez dugu planta osoa bete, orduan, oiak aukitzea, lasaitasuna mateotzu, ez? No hemos tenido una sensación de desborde, no hemos estado desbordados, creo. Sí que es cierto que hemos tenido muchos pacientes. Kritiko jartzen zen momentuan, saiatzen zen deribetan ospital handixetara. Bai, Gasteizekin konparauta lanik eta behin, eta Gipuzkoan orokorrian hobeto ibili gara beste herrialde batzuekin konparauta, beste 3 probintziekin konparauta. Muchos, hemos tenido un buen número de pacientes, menos que en Madrid, menos que en Barcelona, menos que en Vitoria. Y dentro de lo que es Guipúzcoa, nuestra provincia, sí que es cierto que también que nosotros fuimos, dentro de la curva de casos, fuimos de los primeros en ir hacia adelante, o con más casos, fuimos los que primero despuntamos. Y esto quizá también esté en bastante relación con que estamos muy cerca de Vitoria, que fue el pico del País Vasco, y nuestra población está muy ligada a la de Vitoria. Entonces, en ese sentido, pues nuestra progresión creo que ha sido más cercana a Vitoria que lo que fue a Guipúzcoa. Ezin gara kexatu, edo konparatzen badimagu gure burua perspektiba pixka batekin, zorionekoak izan gara. Vitoria es nuestro hospital de referencia, o ha sido nuestro hospital de referencia, y eso ha hecho que tengamos mucho más contacto con ellos, que iban en la cabecera a la hora de tratamientos, de información, de cambios, y la cercanía y comunicación que tenemos con eso pues ha hecho que trabajemos codo a codo y que nos haya facilitado mucho el trabajo a ese nivel. Neurriak orain arte behintzat ematen dute ari diala
ondo boldatzen eta erabakiak hartzen diren erabakiekin, behintzat ez gaude orain ikusten gaixo gehiago. Ikusi behar dugu, beti esaten dugu, hemendikan aste batera berze gertatzen den. Hemendikan aste batera berze gertatzen den. Ez dakit gogortu edo bete. Ez dakit, bentsat, urte naiz bakarrik bi egun umeekin eta nago lasaiago lanean, kalian baino. Ez dakit gogortu edo ez, uste dut bakoitzan erantzukizuna dela. Gogortu ez, neurriak hor daude eta neurri horiek onartu behar dira eta neurri horiek aurrera eman behar dira. Baina gogortu ez, gauzak ondo egiten malin baditugu, ez dago, ez zertan gogortu beharrik. Ez, ja bastante gogorrak izan dira. Ez, orain joan behar da, desgogortzen. Poliki nik uste jendea nahiko zibikoa dela. Jendeak ez dauka beldurrik, dago nahiko lasa eta, karo, hemen ikusi dugunakin oso argi daukagu distantzia eta horrek gauzak mantentzia garrantzitsua dela, ez? Murrizte horrela segitzen baldin badu, fase batea iritsi, bigarrenea, hirugarrenea eta laiztear ondartzetara eta ertentzeko moduan gaudere, ezta? Iremos viendo cómo va la situación epidemiológica y iremos actuando según vaya siendo necesario, según los contagios que vaya habiendo. ¿Habrá un pequeño repunte? Pues puede ser. Los que saben más que yo a este respecto dicen que la desescalada es necesaria, que es buena y que aún así pues habrá posiblemente pequeños repuntes, pero que serán pequeños repuntes. Berriro konparatzen baldin badugu gure burua beste lurralde batzukin, ez hain urrunak, nik ikusten dudana da jendea oso zibikoa dela, oso txintxoa dela, eta berriro bildurra dago. Eta jende batzuendako igual azkarregi goiaz, nire iritzi pertsonalian. Baina, nahiko nuke, ja, erreala ikustea Atletin aurka partido hori eta neotea eta Atleti irabaztea, ezta? Nahi nuke hori ikustea, eta, bueno, hori dana lortu, berda, ezta? Hori da, normalizatu inbar dugu dana.